loretxo bat, aurrian umetxo bat, loretxoari begira. Nazazu jaio naiz libre izateko, da ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, berri bat eman, orduan izango baitu indarra eta kemena. Herriaren estentsioa da 4,2 kilometro kuadratu. Baserrik gaude, jaiotzak zenbakia igo egin da, baina kanpora bizitzea joan diana gehiago dira kanpotik etorri diranak baina, eta heriotza kopuruare mantendu egin da, eta horregati biztanle kopurua mantendu egiten da. Jaiotza zenbakia igotzean, ba, ikusen ezak emendi urte batzutara gazten porzentaia zerbait igo egingo da. Mendi 10 bat urtera, ba, gaur egun gazte 15-etik 25 urte bitarten, edo 30 urte bitarten nahiko porzentai bajua da, 12 edo 13. Eta mendi urte batzutara bazerbait igoingo da. Oaingo merkatu batu nor horre bila bintzat beharko lukela esan ahondigo terreno bildu gok eta horren aldaketa ahondik merko ditzake eta horren klaro hortaz pixka bat udaletxen maila baina altuguko gauza dira ez horren sukio. Iriki trauki hiru talau dira zazpi zumurru bat batean dira burru diriki trauki esker esku bibien artean dago zubi. Bai, bai, soluzioak esatezko zan behar luke pasarrik, basarritik bizitzeko nun behar bezala estudio baten bidez ikusita, rentable eta basarritara basarritik bizitzeko ez bibien artean dago zubi hotz bare bare hor ello sare hiruta lau. Iriki trauki hiru talau dira zazpi xurru xumurru bat batean dira burru iriki trauki esker esku bibien artean dago zubi hotz bare bare hor leio sare hiru talau dira bi iriki trauki hiru. Pasear
horregatik. Gau, oaingo bizimo oso diferentia den guk eman genduna. Mendian gora aritza, hauntzakaitzean dabiltza, itxasoaren harimak dakar urganean bitza. Balike baina, hemen digamo oste urtea oaingo gaztek batzan. Guetxien ez pentsat. Ez guetxien ez. Nigi joa balzke tirun joa baina. Baleriko tristura, soñeko belzen joskura, txorin negartiz bete da eta humorez ustu da. Emaida zue freskura, izarren salda urdin edarta bizina izkustora. Euskal Herriko poeta, kanpo santuko trompeta, hilkan baiari tiraka eta utxariko peka. Argitu ezako peta, penak euretzak gordeta, oizera so. Segi ez, baina hori uste kontu gehi ukibek lokela erritxiki hori ba zerbitzi dio, zerbitzu batzu erri hondi bezalako ez da bat egon. Ene opilaren egitera Pariserat baniazu Oiama eskuale rigotxua Zutan dikurrutia
Ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz izkutukoa. Nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite gure bazterrak lambroak. A ber, udal taldearen funtzionamendua ontzat jotzen duzu? Osea, ondo dijoa udala udaletxearen gestioa? Uste egin zapai? Lan asko indu, Oaingo alkate honek lan asko indu. Horren bitartez, inzan? Bizu nahi ez zietoan behiratzen. Eta... Ezen itxura txarri ez da hoen, behin ahia frontoiak eta... Oain, beste... Sosiedareko, zeak ari hartzen da zardaren, zat lekuk eta danak. Zdait. Zegizu. Peio Josepe, tabernan da, aur bat jaio, dala raulen. Peio Josepe, tabernan da, aur bat jaio, dala. Tabernan dala, aur bat jaio, dala raulen. Peio Josepe, tabernan dala, aur bat jaio, dala raulen. Etxera joan da, esan omen du, ez daneria izanen. Ama horrek bera, topa dezala, aur horrek ala bizaiala da. Nekea eta lana dirate zorionaren aldaba. Nekea eta lana dirate zorionaren gati. Horiek hortako balio duten, zer dian guk asko apostatu dugu oiteko garaien,
gauz, beste gauza gutzita horri olako aurretasuna batatikan obra hori ba, ba, ez genuke nahi gehatzea ba, hortan ez zertan lau-launa faltzea junda besterik gabe nahi genuke pixka bali esatea alde baio.